Xanti hasi zen, basarri txiki bat gendun, basarria bezala, eta orain dela 54 urte, 54 gutxi gorabea, basarri txiki hori gure gurasoak pentsatu zuten tabernan jartzea. Hor, Anoetako deportibo zelaia denak intziganean, guk lurra genitun hor baratzakin dabiltzeko basarrien bueltan, eta orduan denak egin zianian deporteontzako gehatu ginean lurri gabe. Orduan taberna txiki batekin hasi ginean, eta guain arte. Hasi zen, Xanti baserria berez izena zeukan Uralde. Baina gure akia zen Xanti. Eta jende guztiak guazen Xantinea, dorgun gehatu zen alde guztietako Xanti. Eta geroztikan Xantin izena. Gu berez, goea aitonak entzun, basarri txiki hori, baina zatozten Anoeta basarretikan. Beste toki batien zion, belodromoko inguruan, bezan basarria Anoeta. Gure amona han jaiotakoa, nire amona han jaiotakoa. Orduan, urak eta mendiak urte batean basarri erdikia baino gehiago botasun, eramantzun, eta orduan gure amona eta aitonak egin zuten Uralde zana basarri txikitxoi. Eta hortik aurrea, taberna jarri gendun, eta baina arte, gero etorri dira espropiazioak eta gauzak, beste kanpo futbolobek eta gauzak egiteko, eta bain daukau jatetzea Xanti, hotela, Anoeta, bere izenakin, eta horra egea. Basarri ingurua zan dena ura, dena marisma. Dena zan, gure basarrikia eta beste basarrikia bezala zeuden urtartian. Uria zeon, gure aldamenean benun herriko bat, bere bizugi txikikin, pasatzen zan urometikan goraino. Bastar belorometikan gorako zerta. Orduan, inguru guztik zan ura. Ubaldiakin, etxean, beti zan urez, beti zan bastar guztik, marismak, eta, klaro, jendia eizentzako tokitea oso ederra zan, marisman inguruan beti bat zeon eiza. Eta gu beste basarria eta pasatzeko, beti pasatu behar genuen, zubi txiki bat, herritxo oso politiazun. Eta gero, egin zanean, hasi zanean egiten goiko residentzia eta goiko bastarroi denak, kantareilak eta denak goitik bera pasatu justen. Orduan gure herrikioik dena intzuten tapatu, geratu zen, karretera egin zuten, eta karretera azpin. Baina ingurua zian denak, basarriz betiak, batia bazen batzuk, basarrik, eta ura. Etxe bueltan beti ura. Gero ja, etorri zen, Anoeta egin zutenian, lehendabiziko Anoeta, piztina, kanpo futbola, balonzestu, dena, kirol guzti gazian, orduan ja dejuntzian dena konpontzen, eta geratu zen bakarrekan, gure bastarrotan, etxe txikitxoi, gure aitonak indako 1922 nintzen, etxe txikitxoi. Eta gero hortik aurrea, pusketa bat konpondu, bestia konpondu, gero jatetzea jarri, lehenbizi merondora bezala, gero jatetzea, eta, azkeneko gauza hau, dela 19 urte, orduan dena lurrazpea juntzan, gure etxetu txikitia. Denak hor jaiotakoak, eta bain dago estadikioa, eta belodromoak, hori lehentsi gintzen, baina orduan ja betezian, marisma denak, tapatu, kubiertu, denak amara guztiare dena utzutza zen, basarriak, gure bakarzarriak guria, eta beste basarri txiki batzu zian, eta hoxin, zen. Oso lasaia, oso izate zen, basarri txiki baten zea, gure atea lanea jute zen, lan bat basun, eta orduan gure ama, eta gu iruzen idegea, txikitia ginean, orduan baratzan lan egiten genuen, etxen buelta, gu beti ganaua ez dugu uki, bakarrikan txerriak, ganaua ez genuen uki. Baina bainentzian baratza asko, loriak, tomatiak, kanpu santo loriak, gai zanean, gure txian beti, gue amonak, eta haiti ditezian koronak, gurutziak, eta dena. Dena gu gehiena dedikatu geha baratza eta loriak. Eta, oiken duzanean, gure uneroko zea, oso aldameneko basarriakin, dena bat ginean. Bat zerbait falta genunean, laguntzea, gaur aste burua deu, eta
eskolik ez deu, eta ben aldameneko baserria joan behar deu, porrua jarri behar dia, baratzen, porrua jartzea. Orduan, begenun oso ondo moldatze ginean denakin, eta, klaro, gero denboakin, etorri zanean, horko martxa guztia, pues, pixkanak egiten agota zituen bariante intzanean. Bariante horko karretera intzanean, gure frentian, baseon gantxegi, hiru bizitzako baserri bat, orduan, klaro, hane barzian hiru famili. Gu bakarrikan egin behi ezi ginean gurian, gero sokoa gore baseon zagardotekia ilunbe. Oire oso famosu bazan, bere bolatokitiakin, han egite zan zagardua, oza, zan zagarduteria. Orduan, arrizko matiakin, da dena kanpuan, da azte eunian, gu bakarrikan ibiltze ginean basareko jentia. Baina gero alietze zan larun bat eta igandea, eta Donostiko zentroko jendia dena eskurzioa bezala, jende asko etortze zan. Bai zagarrotei erarta, eta gurea ugalenu jarrikia zeon. Eta goiter lurrak eta kendu ziguztenian, gure amak edaitak pentsatu zuten, hainbeste jende etortze baldin bada txokun, eta guk ere jarri behar dugu tabernetxo txiki bat. Eta orduan alasin hasi zian, eta boain arte, jende asko, eta nola etortzen txoku horta, egun pasatzea, etzeon ezerrez, oinez, ez autobusik, o bizikletan, eta etzeon ezerrek, oinez gutetzen, jendia, etortzen. Eta zan giroa basarrikoen artean oso politia esatikan. Gogo bagenun gauz bat, loriak eta gauzak eta baratzak. Eta orduan etortzen zian guren gana bila. Bestiak zuten, behiak eta zagujete ginean basarria esne bila. Orduan beti bazen oso harmoniona basarri guztien artean. Bai batekoan, bestekoan denian oso gero hemen topuen trenbide hortan, hor bazian, 6 baserri bazian buelta guztien. Eta horra, amara berria zizanean egiten, dena bera juntzian. Baserri guztiak, denak. Baina ikin ere denak oso bizilagun politia genuen denakin. Bizi genuen oso gaizkin, oso triste. Zegatikan gure baserritxo txikia, gu oso guztua ginean, lehenbizi baratzakin, gero, umia ginean. Eta egintzanean, taberna, 54 urte gutxi gora bera tabernakin gaudela, eta hasi ginean, gezurra iruditzen izun, baratzaken du eta gu tabernan ohituko niala, gezurra iruditzen ginen, baina ohitu ginen. Gero azkenian, nola hainbeste jendea bitu zen, eta zea, ohitu ginen. Pena hondikakin. Gure bizitia bakarrekan ematen zuen izango zala baserria, baserri txikilua. Gero, ikuste genuen, lan askoin podorik joan, egunero eta ordu pila bat eta zea, ikuste genuen, diro pixkat ikuste zala. Eta nola diro pixkat ikuste zan, etxia goreaia zan dena baserria konpontu. O teilato bat, o tejabana bat, edo gero piso beste gainean. Etxien bueltan moldatu. Bera zan, bera aitatama zean, bere bizikia. Eta orduan ikuste genuen, jendea etortzea, eta diro batzuk ikuste gu, eta etxia daukago ondikiagoa, eta martxaik hasi genuen hortikan. Eta gure tristura bajuntzan pixkanaka konpontzen. Gero horia, aurreatu eta gero, bain dela 20 urte zehatu zenean, estadikio eta dena, guia oso ondo egin alenian, oso ondo, eta oso guztua. Genuen, gure familia, gure klientela, eta guk ez genuen nahi basarrikiak entzia. Gu bakarrikan, metro txikitioekin, gutxioekin, baina guri esan propiedadea. Eta guia ginean, lizentziak eta ordaintzen urte pila bat. Baina udaletxeak esan zigun, que era bien del pueblo, beneficio del pueblo, eta bihartzan nahi eta nahi ez expropiación forzosa. Eta konstruzioegun izugarrizko malko pilak, negarrak, depresioak, denetekan, segatikan. Esate zikuten, pixkatu nuntxuzio, emango deu lurra eta emango deu zea, baina gu nahi genuen gure etxia. Gu jaiotako, basarri txikikia, guk aurreatea genuna, baina azkenean txan posible. Beak esan ziguten, emango zituela lurroi, eta eman zigun lurrepuskoi eta permisua egiteko orduan hotela. Horrekin gatu ginen, horren trukaz, lan, da hoxen ginen.
Azkenian konformatu beharra, porque nola hitzeitezu abogabakin eta jende guztiak intzea, eta orduan ez to beste erremediorikan, orduan azkenian onartu behar duzu. Gure disgusto hunditiakin, baina aurrea behar da, ez dago besterikan. Anoeta dauka, txoko honek anoeta dauka izena, zergatik gure amona zen anoeta basarrekoa. Eta orduan, txoko hau dena deitzen joten anoeta, deitzen dugu anoeta da. Ez da amara. Amaran barrenen, baino da anoetako barrikioa. Orduan, gertatu zen, egun batian, neskako eskorra ginean, goiz batian, goiz bat, bai, elmabeka aldian izango zen, anoetako iten aizeala, lehenengo kanpo futbolak, falangeko etxia, piztinak, eta hori dena iten aizeala, hor bazioan enkargatu bat, Jose izena zuna. Eta goiz batien ikusizun emakume bat, Andre bat, aurdun pasazala bere obran aurretikan, eta juntzan Anoeta Zokoko bastarrea. Anoeta Zokoko bastarrea, basarrikia, Goeamonan da basarria, orduan ja etzian bizi, porque basarrikia zeon erorikia, bakarrikan gehatzen erdikia. Eta gero, handiko denbo pixkatea, ikusizun bueltatzen emakumeoi, baino ez un tripik, orduan gabea pentsatu zuen. Andri honek, emakume horrek, aurre eukidu nun bate. Eta hartu, eta juntzan, mendialdea, Goeamonan basarrien inguru harta, eta antzen arkituzun mutiko eskor bat. Jatxo berrikia, eamatezun lokarri bat, apretan lokarri bat lekuan jarrikia, itotzeko, alako zerbait, eta hartuzun bere sakuan, bere laneko sakuan, eta ekarrizun gure basarria. Gu orduan ginean, gure iruzenide, koskorra, zazpi urte, 8 urte, eta gure aita eta ama zauden boda batean, basarriko lagun baten, beste basarriko boda batean. Eta gure izeba zeon, gurekin gu izaintzen. Eta orduan izebak esan zuen, gui aurrokin nola gehatuko gehan, etzun familikikan, nahi zuten gehatu aurronekin. Orduan beste basarria hartu zea batean, sakuan, da eaman zuten beste basarria. Eta bazion neskamia, eta basarriko Andriak esan zuten. Hau, eaman behar deu Misikordia, Zorroaga, residentzia. Zorrogako, Misikordia. Eta orduan, hango nahi genuen etxian gehatzea hau txikitua, guretzako. Guretzako zen hostailu bat, jaio berri bat ikustea. Baina ez ziguten utzi, orduan eraman zuten ara. Eta han apadrinatu zea eman zioten, superiora zen Daniela, eta orduan zor Daniela. Eta enkargatua zen Jose. Orduan jarri zioten izena Jose, Daniel eta abizena Anoeta. Hoi da, abizen hori Anoeta jarri zioten mutiko eskolari. Eta urte batzutan Zorroagako eskolan ibili zen. Gero Zorroagako superiora, destinatu zuten Palentzia aldea, eta berak eraman zuen. Mutiko eskorrek igual izango zituen 12 bat urte eraman zuenean. Eta gehoztikan ja ez dakiuz bere berrik, bizidan, ez dan. Baina egon duzala bizitu zen eta abizena Anoeta mutil bat. Eta jaiotakoa Anoetako bastar txoko hortan. Jose Daniel, Anoeta, jarri zituten. Gu eskola jote ginean, eta orduan egunero zan, gure baserri alkarteko, Anoeta Zokoan azalduzako mutiloi, bain dikan Zorroagan dago, guen arteko kontua. Falanjoko etxiak eta deportiboko kafubolakin baino leheno egin zan lehenbiziko kanpo futbola municipala, trinketeko parian zegona. Eta gero hortik gure basarrikien aldea egin zian falanjeko etxiak, hortzian albergea, piztina txiki bat eta handi bat, olimpika nintzuten, gero beste kanpo futbolak, gero patinatzeko beste pistak, balonzestokoak, klase guztitakoa zeon gure etxien kontra. Hoik egin zian 1950 gutxi gora bera. 950, sobre 50, intzian hoi denak. Eta, klaro, orduan
gure zelaia, gure baratzak, orduan kendu ziguzten, etzan guriak, zelaia zian udaletxekoak, udaletxeko terrenoak, baina gure aitonak eta zituzten arrendatio bezala. Gure propiedadian bakarrikan genuen etxea eta metro batzuk etxien bueltan. Baina urte pile batean baratzak. Baina baratzak edu zienian, deportidunak egiteko, orduan gure aiak eta amak esan jarri zuten taberna. Merenderoa bezalatzen, hortzen hasi ginen. Horre jintzian lehen da biziko, kanpo futbolak eta zego. Gero hasi zen belodromoa. Belodromoa egin zuten, mila behatzireun, inauguratu zen 1900 da 76 zeikian. Inauguratu zeikian, bostian. Inauguratu zen, belodromoa. Lehenbizi intzuten descubierto, librean, gero jarri zitioten txapela, esatean bezala, cubierto. Hori zen ja urrungo obra hondikia. Gero hasi zian ja Carmelo Balda. Carmelo Balda, frontoia, gaur behindikan zutikan dagona, eta hor jundia edifizioak egiten. Gero juntzan txuri urdiniako, pista hielo, eta hor behatu zian. Eta gure txia, erdi-erdin. Hor denakin, beti genuen lana asko, eta gero etorri zenean, bain dela 20 urte, 21 bat urte, etorri zenean esanez, gure txia enbasoa itezula. Zergatik, hanen behar zituzten, anoetako kanpo futboloak dena bota, dena kendu, estadioa egiteko, eta pista atletismokoa. Eta gure txia genuen, pista atletismoan, bastar-bastarrenean, en la calle número 5, gure txia. Orduan, klaro, hori enbasoa itezu. Orduan, lasin gertatu zen, edifizioen ondorenian, guk uste genuen, belodroma egin dute, ez dugu enbasuk iten. Frontoia egin dute, ez dugu enbasuk iten. Txuri ordine patinajiare egin dute, ez dugu enbasuk egiten. Eta hor, aguantatu deu, esatik, hor alderdi hortan denian, etzeon basarrikan. Bakarrikan, bariantek harrapatuzun, zagardutia ilunbe. Eta gero anuetazoko ikan aurreare bariantek harrapatu zion errotatxo, beste basarri bat, eta erreka. Eta behatu ginen bakarrikan, bariante inda gero, behatu ginen gu eta goe frentian kantxegi, hiru bizitzako basarri bat. Gero inola poliki juntzian bakoitza bizitzea pisota, orduan nintzen abandonatu. Eta teilatua eta dena erori izan, orduan beak nik usteek nahi zutela moldatu, baina hasi zinean konpontzeko garatien nahiko behan duzun eta deklaratu zuten ruinaz. Eta gero hor bizitu izan duia, bizitu ginean hijituakin. Hijituakin bizitu ginean igual 5 bat urte bai, basarret jortan, 5 bat urte hijito tartean, hijito zeak, eta nola bizilaguna bezala, oso ondo portatzen gurekin, nola bakarrikan bizizian nahik eta gu, hijituak bizizian bere basarrian eta gu gurian. Eta sekula etzian sartzen gurekin, eta etzian zerbait gertatutak gero biharrian lagundu iteziguten. Orduan, oso ondo moldatzen ginen. Gero etorri zanean, lehenbizi ez izanean, alegikia kanpo futbola honditen behartutela, estadioa eta gure basarriak ez genuen, ez da sinisten. Guk esate genuen, baina zertako behar degain olako aparato honditia hemen Donostiko inguruan, Donostiko gainean, baina azkenean alaxen izan duzen. Amara berria intzan Anoeta eta Bastarroi baino lehenugo. Lehenbizi hasi izan Amara berria egiten. Pixkanaka, gojute ginean, lehenbiziko edifizioa intzan hor, gobierno zibilko edifizioa. Baina dago Pio XIIko gobiernoa. Hauntza gore jute ginean, gu bizikletaz, 10 urtekin, 20.000, Sancho el Sabio, azken lehenbiziko etxiak zian Sancho el Sabiokoak. Jute ginean, 20.000 bizikletan, zatigan ez zenun, Amara berrin, ez zion, ez da zertxore. Dena zian marismak, dena zan herriberak, dena zan basarri txiki batzuk, eskoiko aldian boain daudena, Avenida Madrid, Isabel II eta Felipe IV etxioitan, zehitxan, hor zauden bi basarri. Bat San Kolkene eta bestia San Txabola, bi basarri. Gero, ezkerreko aldea,
zan zagarrotegia gobernua dagoen lekun, zan zagarrotei behadeak Santikio ditzen zioten. Basarria jende asko jote zan, eta zan zagarrotegia. Eta gero trenbidean bueltan, hanbazian, beste 3 basarri. Zian Juanistegi, jole, nola da bestia. Naiz gogoratzen, momentuetan. Bueno, naiz gogoratzen. 3 basarri, trenbidean buelta-bueltan. Eta hoi pixkanaka, rellenoa hasi zian egiten, etxiak, lehenbiziko etxea esan den bezala, gobernua izan duzan, eta pixkanaka, dena amara juntzan, kanpo foleaino. Eta gero hasi zian, kanpo folea egin zutenean, haundik jau ez, aurrekua, orduan hasi zian, Velodromotko gure basarrekin bueltaia okupatzen edifizioakin. Lehendabiziko etxea intzana, amara osoan zan, etxea hundia, anoetako etxea. Autobusa gehatzen tokitoi, oizan lehendabiziko etxea. Haintzien zan dena, herribera. Loiola aldeare, bakarrikan zeon karretera bat, Loiola juteko, eta hor zitezian kotxe karrerak, eta moton karrerak, eta alako gauzak, baina etxean inungo etxerikan. Hondartzek etzegon, zeon ibaian, herrikioa, eta hor pasatzen zen Loiolatakin, Urumetikan gora, gure basarrikan gora, jute zean gabarrak. Loiolako gabarrak, nik ezautu nun, Antonio Gabarre eruan, eskako eskorra ginala, garen barkan ibiltze ginen, garbitzen herrikioa. Eta, klaro, zan herrikio bat, garbi. Gukala ere, goeatiak esana, nik ez ditu ezautu, baina goeatia mutilko eskorra zala, hor, anoetako guain dagoen Velodromo txoku hortan eta angulak arabatzen zituzten. Gure erarian ja, engirak, errosarioa egiten genuen, eta nola oso ur garbitia zian, eskailuak eta engirak eta denak errosario egiten genuen, eta erropa garbitzeare, gure ama, kamonak eta denak eta ez genuen, tonelian jarri eta herrikioan. Gero ja zikindu zan asko goiko residentziatena hasi zienen egiten. Orduan ja, akabo, ja zikinkeia bera eta orduan herrikioa dena zikindu zan. Baina hor hondartzik etzan izan du. Ordu izan du zan, gure subikia txikikiak, pasatzeko beste aldea, egurrezko basarri batzuk, egurrezko subikiak, gure basarretikan beste aldea pasatzeko, baina hondartzik eta ez. Bueltan dena berdia, berroak, kalak, loriak, herrikioa dena zan, dena vegeta, belarrak eta zer, berdia. Bueno, amara gauza hona momentu hartan hasi zanien egiten bizia hundik eman zitzen amarain. Bueno, amarain guk tabernako jentia izatik. Amara hasi zanen egiten bakarrikan taberna zian. Bai Santikio, bai gu, gero Loiolako Lasalle konduan, zion beste taberna hor dago, marisman bertan, hori ere taberna zan. Eta orduan hasi zanean amara egiten, hainbeste mugitu zen bizia hundik eman zigun. Bai txoferrak, kamionak, jende ez. Gero ja, hasi zanean, dendak eta jartzen, lehenbiziko urdetzan oso lan asko eta oso ondo etorritzen dena. Gero ze gertatu da nik uste, dena bezala, gehitxo indutela. Eta orduan, denentzako, etzan posible. Ez dakit, jendia beti gu nola aparte xamar eta deporte aldea izan dudan, beti jone izan dua estarrota. Eta orduan jendia, ez zaigu segula falta. Baina amara, ez zio dezerre, ezke politiare ez dakit ezateko politia zan dena herribera, eman zuen bizita hundikia. Bai, amara zarreko komerzioa eta denai, eman zion bizia hundikia, amara berrik. Bueno, ni txarra ez dio dezerre ikusten. Amara, alde guztia bezala, hunditzen nahi dela. Hunditzen, gehitxo, okerrena, zirkulazioak. Endea etxiak iten, eta zirkulazio aparkalekuaik eta zea ez dago. Igual gehitxo haunditu da, gauzak inbiarrian pixkat ordenatu.
hainbeste etxe egin biharrian, pues igual, pues, o plazak edo aparkalekuak, edo zea, dena jende guztientzako. Zergatik egin dira, zeak deporteko gauza berak, eta desastre bat, jendea indute edifizioak eta indute deportea, eta oso ondo. Baina jende ibiltzea oso keja eta oso gaizki, bai izatute bai etortzeko autobusez jendea. Baina jende guztia, herri txikitako jendea etortzeana ezin dute autobusez etorri, gero joan beharra egote. Torun jendea ibiltzea oso azarre lekuakin, kotxiak eta gauzak usteko. Zentroan, indute makina bihar, lurrazpin, ez dakit, nik uste behar dutela zerbait, edifizioen azpitan aparkaleku askotze gehiago. Jendia guzto hobiagoakin etorreko lezake, eta lasaia goi bidikotzen jendia, kotxia errexe utzi. Ezin du jendia makina etortzea elbarri pixkat eta lako zea. Eta utzi behar dute kotxiak oso urruti, eozin ebentontzako eta bera jesteko. Gero bukatzen danean ebentoa berriz hartuta aldapan gora residentzialdea. Orduan, hor nik usteetin behar dutela, oso ondo etxiak eta deporte etxuak, baina pentsatuta pixkat, ez diala, jende guztia ez gehala oinez ibiltzen, eta bizikletan ere ez. Gaztiak ibiltzen, ja, baina guire urtiak aurrea gazte, eta orduan, behar deu kotxiak ibiltzeko. Punto honak, ez dakit, nik gure txokua bezalak, amara bai, egin dutela ondikia eta boaina idian herriberoik eta denak egiten oso politia dira. Nik Carlos I-ko atzealdi hoi zubitoi dena, behin etxai gustatu. Behin etxai gustatu. Ikuste ez, orden variantei hoi erdi-erditikan, barritu hoi gehatu da, etxi hoi gehatu ja, oso tristek, oso dibidituak. Politiena, osea, bizia hundia, Avenida Madrid. Horko komerzikioak eta hotza aurrea, gainentzian, Loiolaldeako zeik etxiaik ere, nahiko lekuakin eta oso politiai da gehatzen. Beste gainentzian, ano eta aldekuak, ni hor guztua bitzi naiz, nola edifizioak hor daude aldamenean, baina nahiko terrenua ez daukau etxia kontra ineak eta lako ze, guztua, gustatzen egu. Gero biziki handia eman digute, hoxen kanpo futbolak, hor etortzean jendia, eta genez, txokurtan gaina beti bado eventuak frontoia espada, dago maratoia. Maratoian itediak dira oso politiak. Eta gero, hoxen, hor lastimanik ikustet, daude edifizio asko, men baldako frontoia eta hori dena, ez da jautela ateatzen biharrezko frutoikan, niko ikuste, olako edifizioak, olako diro pila gastatua daude eta ez da moibintuak ikusten. Bain remolezioan buruz ikusten dut nik ez dakita inpresizua da. Hoi lehen hori igual pentsatu behar zuten, pistak sobra hemen dia. Alde batetik ere ikuste baietz, hor pistak eta beste aldamenean olako pista honak ina daude, orduan ez dira erabiltzen. Hori garbi dago. Eta gaina atletismoak ez du ekartzen alako jende pilikan. Orduan hori sobra dago. Baina nik uste toi gauzak bihartziala lehenuo pentsatu. Zadikan lehenuo, klaro, intzian, orduan ediro pila bat kostatzen, hor ere bazeon momentu hartan hor daukaun mendikioi kontra, estadion kontra dauka izena kotxindegi, kotxindigoko mendila da hori. Goitien dago, baserrik hauen dikan zutikan kotxindegi daukala izena. Eta guk gaudala idaletzea jotein izan dugean, beti komentatu dugu. Aparkalekuak egiteko, kotxindegiko mendiai, kendu puskak, janpuskak, eta horre egin bazeon, obra azizanean, bazeon, igual etzion nahiko direk izango, zadikan hori makinak ekostako zen, baina bazeon momentu hortan egiteko. Boain berriro hasi biharrian, ez dakit zenbat bota beharko uten, o zenbat aina ditu, baina nik uste toi gauzo bihar ziela leheno pentsatu, leheno. Amara da, barrillo bat gu beti hor biligeana. Biligeana, erosketak egiten, barrillo zerikua, formala, behin ez du izan du, ez dakit ez eskandaloik, izan du da barrillo bat lasaitia.
Beti amaran intzanian, dena jende gestia, matrimoniko jendia, aurrakin jendia dibiltzen, eta orduan oso lasaitia. Eta Anoeta Bastarrea etortzen zan jendia, han pixka jendi hori. Orduan pasia batu bezala, bere matrimonio gaztiak, bere zeakin. Guretzako Anoeta, niretzako Anoeta xokua da, nik enitzake sekula, adibidez, hortikan muituko bizitzea inoa ez. Ni adibidez, maiutan, naiz bizi hotelen gainean, nire bizitza hor daukat, naiz bizi hor, baina nik Anoetako txokua, gutzita beste toki batean bizitza juteko, naiz sekula jongo. Naiz sekula.